Marko dugu Santurtzi. Eta ez dakit nun desembarkoen nun... Norekin koizinen, amarekin eta? Nire amarekin. Eta gero talde neko handize Durangokoek. Nortzuk? Esango zut. Iñaki Azkuna, Bilboko alkatie, amama, aite, ama, iseko... Esan egusin izenak? Amama zan Balbina. Da gero iseko zan bizi. Jesus Zumarra gatarra zara, bigarren Claro, nire ama zan Salabarrikoen. Eta horrek bizizien albuen beste baserri baten. Urreta Bizkaia dizon. Eta gure ama Zumarraga albuen bizizien. Eta gero, ez dakizelan alkarrazko diren, danok. Eta Josefina Urretarekin. Josefina Urreta eta Mari Urreta, gero... Nire amata hor argazki txikizen, nire amata ni gauz eskilaretan, eta gero batzu dauz ez dutela ezagutzen nortzuk die. Baina ari familia guztize bai. Eta nire ama esataban oso trato ona duki gaitu. Ze hor antzizan udaletzeko moruen, ez da? Mairie delezak ipintzen nagoien, Txarente, ez dakit provintzia izango da, Marie delezak Txarente. Eta trato baina zoragarri. Zube zinen egon honekin batera, ez? Nire ama esataban hori zelako mimuek eta gero hauen mio duzkune beste euron arkaskize antxantarata urrengo urtien edo. Eta hain lepetit, zelen egon da lepetit, benga lepetit, nire apetit. Zue joan zinen Santurtzitik eta gogoratzen duzu nola nio? Ez. Eta gero trenez edo ez dakit? Hori naso gogoratzen eta amokon ez dakit. Ez dut entzun edo naso gogoratzen. Eta zen denbora ikusten duten? Nik pentsen dut urte bat edo gitsi gara behar. Zu ezarako ondetakoa? Danak ondatutakoa? Danak ondatutakoa. Urte bilin neuken. Eta bueltatu zinetenien, aikeiak kalien edo oinoko preso? Hori ez fijo ez dakit. Gogoratzen da ze hori kontatate, nire aiken dut zanien, nik enabanela ezagotu eta bera negar ezazizala eta, pentsen dut, baina bestela Frantziako tratu oso hona ezataban nire ama, oso hona. Nima guztizik. Hori namitu azpize baten, pentsen dut, oso hona dago.